Gabon guztioi eta ongi etorri abenduaren 5eko albistegira. Tabakoaren aurkako lege berria. Ezingo da ez zigarrorik errez bapeatu tabernetako terrazetan, unibertsitate kanpusetan eta lanerako diren ibilgailuetan. Tabakoa erretzeko debekua aire libreko eremuetara zabaldu eta zigarro elektronikoak zigarro arrunten pare jarriko dituen lege aurre proiektua onartu du Espainiako Ministroen Kontseiluak. Lehenik eta behin garrantzitsua da erretzaile aktibo eta pasiboen artean bereiztea. Erretzaile aktiboa zuzenean erretzen duen pertsona da, hau da, zigarroa piztu eta kea arnasten duena. Erretzaile pasiboa aldiz, ez da zuzenean erretzen duen pertsona, baizik eta inguruan dauden erretzailean kea arnasten duena. Tabakoaren kea nahasketa kimiko konplexu eta dinamikoa da, 9.500 konposatu kimiko baino gehiago osatuta dagoena, giza osasunerako oso arriskutsuak direnak. Tabakoaren kea bi fase osatuta dago. Alde batetik, fase gaseosoa daukagu eta bestetik fase partikulatua. Horren kombinazioari tabakoaren ke totala edo osoa deritzugu. Lehen eskuko kea erretzaileak berak zuzenean arnasten duen kea da. Hau da, zigarroa piztean biriketara sartzen dena. Kearen barruan milaka substantzia kimiko daude, askok minbizia eragiten dutenak, eta horiek dira erretzaile aktiboaren osasunean kalte handienak sortzen dituztenak. Bigarren eskuko kea inguruko kea da, erretzen ari den pertsona baten ondoan dagoen arnasten dutena, nahiz eta beraiek ez erre. Ke mota hau bi iturrietatik dator, erretzaileak botatzen duen kea eta zigarroaren muturretik ateratzen dena. Biak toksikoak dira eta bihotzeko, arnasketa arazo eta minbiziak eragin ditzakete ez erretzaileengan. Gainera, isuri berri den kearekin lotuta dago. Beraz, bide nagusia inhalazioa da eta esposizio denborak nahiko laburrak dira. Minututik ordu gutxira. Azkenik, 3. eskuko kea dugu. 3. eskuko keak erretzearen ondoren gainazaletan, arropetan eta altzarietan geratzen diren hondakin kimikoi egiten dio erreferentzia. Naiz eta kemota hau ez den ikusgarria, airean berriz askatzen diren sustantzia toksikoak dira, eta arnasketa edo ukimenaren bidez gorputzean sartzen dira. Ke horrek ere estres oksidatiboa, inflamazioa eta metabolismoaren aldaketak eragiten ditu, bereziki haur eta ez erretzaileengan. Eta ke hau gainazaletan mantendu daiteke hilabetetan zehar. Hori horrela izan da, erretzaile pasiboa izateko bi aukera daudela esan dezakegu. 2. eskuko edo 3. eskuko kearen bitartez alegia. Tabakoaren kearen sustantzia kimiko askok efektu toksiko eta oksidatibo ugari dituzte baita zuzenean erretzen ez duten pertsonengan ere. Osasunaren mundu erakundearen arabera, ke horrek gaixotasun kardiobaskular eta arnas gaixotasun larriak eragiten ditu, hala nola kardiopatia koronarioa eta biriketako minbizia. Hau bereziki kaltegarria da haur eta heldu ez erretzaileengan. Naiz eta erretzaile pasiboek ez duten kearen sustantzia zuzenean kontsumitzen, sustantzia horiek arnasketaren bidez edo 3. eskuko kearen kasuan ukimenaren bidez ere gorputzean sartzen dira, eta zelularen metabolismoan zeharka aldatzen dute. Horregatik, erretzaile pasiboen metabolismoaren azterketa funtsezkoa da osasunaren prebentzioa. Kea lehenik eta behin sudor eta ahotik sartzen da. Horrek mukosaren gehiagizko ekoizpena, narritadura eta estula eragiten du. Hau da, goiko airebideek lehenengo babesa eskaintzen dute kearen osagai toksikoen aurrean. Gorputzen zehar egiten duen ibilbidea honako hau da. Faringean hasten da, eta ondoren laringetik eta trakeatik igarotzen da. Geroago, bronkioak eta bronkiolak igarotzen ditu, albeoloetara iritsi arte. Kean dauden partikulak eta gazek airebideetako hormetan atxikitzen dira. Partikula handiak goi eta erdiko airebideetan pilatzen dira. Zati txikiagoak eta gazak aldiz albeoloetara iristen dira. Albeoloetan gazen eta partikula horien difusioa gertatzen da. Tabakoaren kearen karbono monoxidoa, nikotina eta bestelako konposatu disolbagarriak albeoloetatik odolera pasatzen dira eta gorputz osoan zehar hedatzen dira, hala nola bihotzera, garunera, plazentara. Horrela, ke horrek odolodiak eta bestelako organoak kaltetu ditzake. Eta gainera, denborarekin ehunaren kalte kronikoak eta minbizi arriskuaren handitzea sor daitezke. Tabakoaren kearen esposizioa lotu izan da hainbat minbizi motekin. Hala ere, topatu izan dira kantzerigenak ez diren beste eragin batzuk.
Dena den, orain arte aipatutako guztia organo eta organismo mailan gertatzen denaren ingurukoa izan da, baina zer gertatuko litzateke irudian ditu eta zeluletan fokatzen bagara, zer nolako eraginak ditu erretzaile pasiboa izateak gure metabolismoan? Baina, zein erretzaile pasibo eta aktiboen arteko desberdintasun metaboliko nagusia? Egia esan gakoa ez dago ondorioetan, baizik eta haien intentsitatea. Erretzaile aktiboak zuzenean arnasten du tabakoaren ke osoa, eta beraz, barneratzen dituen toxikoen kontzentrazioa askoz handiagoa da, eta baita ondorio metaboliko larriagoak. Hau da, erretzaile pasiboek erretzaile aktiboen ondorio berdinak pairatzen dituzte, baina maila baxuago batean. Izan ere, hauekin eusten duten ke kantitatea baxuagoa da. Dena den, badaude kasu konkretu batzuk non erretzaile pasiboek aktiboek jasotzen dituzten ondorioen parekoak edo larriagoek pairatzen dituzten, eta kasu konkretu hauek aurrerago azalduko ditugu. Mitokondrietan, oxigeno faltak fosforilazio oksidatiboa inhibitzen du. Ondorioz, karbono monoxidoaren esposizioak zelulen ATP ekoizpena gutxitzen du eta zelulek metabolismo aerobikotik anaerobikora pasatzeko joera dute. Ez baitute azken elektroi hartzailea, hau da, oxigenoa. Bestalde, nikotinak nerbiosistema simpatikoa aktibatzen du eta adrenalina eta noradrenalina askatzen dira. Horrek, bihotz taupadak eta metabolismo energetikoa estimulatzen ditu, bide katabolikoak aktibatuz. Ondorioz, gorputza energia iturri azkarrak erabiltzen hasten da, hau da, glukogenoaren degradazioa eta gantzazidoen oksidazioa aktibatzen ditu. Erretzaile pasiboetan frogatu da insulinarekiko sentikortasuna gutxitzen dela. Nikotina eta kean dauden bestelako konposatu oksidatzaileek estres oksidatiboa eta hantura kronikoa sortzen dute. Horren ondorioz, intsulinaren seinalizazio bideak inhibitu egiten dira. Horrek, glukozaren zelula zarrera murrizten du eta glukoneogenezia aktibatzen du gibelean. Epe luzera, horrek hipergluzemia eta karbohidratuen metabolismoan desoreka eragin ditzake. Erretzaile pasiboetan odoleko lipiden alterazioak behatu dira, LDL kolesterolaren igoera eta HDL-aren jaitziera alegia. Kearen oksidatzaileek lipiden peroksidazioa handitzen dute, eta horrek lipoproteinak eta min zelularrak kaltetzen ditu. Ke pasiboak LDL oksidatu eta aterosklerosiaren hasiera bizkortzen du, aldi berean HDL-aren jarduera babeslea murriztuta, eta horrek kolesterol arterietan pilatzea arrasten du. Gainera, keak oxido nitrikoaren ekoizpena gutxitzen du odolodien barne estalduran, eta inflamazioa handitzen du, arterien zurruntasuna eta plakaren finkapena areagotuz. Ondorioz, odol fluxua okertu eta bihotzeko arriskua handitu egiten da. Erretzaile pasiboetan, gibeleko P450 zitokromo entzima batzuk aktibatu egiten dira, arnasten diren toxikoak desintoxikatzeko. Horrek hasieran defentsa mekanismo gogon funtzionatzen du, baina esposizio kronikoan entzima saturatu eta metabolito toxikoak pilatzen dira. Gainera, oksidazio proteikoa areagotzen da, eta horrek proteinaren egitura eta funtzioa kalte ditzake. Zigarroaren keak kalte nabarmena eragiten du bai bihotz dietako sisteman, bai zelulen energia ekoizpenean. Bere osagaiek mitokondrien funtzionamendua moteldu egiten dute, eta horrek ATP ekoizpena gutxitu eta zelulen eraginkortasuna kaltetzen du. Gainera, bihotzeko zeluletan hantura eta kalte seinaleekin lotutako lipidoen metaketa eragiten dute, eta oxigeno espezie reaktiboak gehitzen dira. Horrek guztiak odolodiak behar bezala zabaltzea oztopatzen du, eta disfuntzio endoteliala sortzen du. Tabakoaren eraginak ez dira arnasbideetara mugatzen. Kean dauden toksinak odolean barna edatzen dira, eta hainbat organoren metabolismoa aldatzen dute. Prozesu horren ondorioz, estres oksidatiboa handitu egiten da, eta, epe luzera, kalte baskularra eta hipertentsioa agertzea errasten da. Izan ere, tabakismoa hipertentsioaren faktore nagusietariko bat da. Mekanismo horien atzean mitokondrien babesa ahultzea dago. Tabakoak gure zelulen defentsa sistemak gutxiago funtziona dezan eragiten du, eta erradikal askein gehiegizko ekoizpena sortzen da. Horrek, bihotz dietako egitura eta funtzioa narriatzen ditu, eta presio arteriala igotzeko joera sendotzen du. Ikerketek frogatu dute, estres oksidatibo hori dela, hain zuzen, tabakismoarekin lotutako hipertentsioaren giltzarrietako bat. Tabakismoak nikotinarekiko eta kearen beste osagai toxiko batzuekiko esposizioaren ondorioz, eragin oso negatiboa du osasun metabolikoan. Eta honako ondorio hauek nabarmentzen dira diabetesarekin lotuta. Alde batetik nikotinak glukosaren homeostasia aldatzen du. Horrek insulinarekiko resistentzia handitzea dakar eta baita gorputzkoipearen banaketa okertzen du, grasa abdominala metatzea eraginez.
Egoera normal batean gertatzen dena da intsulinak hartzaileekin bat egiten duela eta horrek ahalbidetzen duela glukosa zeluletara barneratzea. Intsulinarekiko resistentzia gertatzen denean aldiz, tabakoaren kearen ondorioz sortzen dena, intsulina ez da hartzaileekin lotuko eta ondorioz glukosa ez da zeluletara sartuko. Horrek odoleko glukosa maila enmendatuko du eta azkenean diabetesa eragin. Erretzaile pasiboetan giroko tabakokearen esposizioa modu koherente batean lotu izan da bigarren motako diabetesa garatzeko arriskua handiagoarekin, baita inoiz erre ez duten pertsonetan ere. Hainbat azterlanek eta metaanalisiek erakutsi izan dute esposizio horrek 20 eta 50 artean handitzen duela arriskua, eta gainera dosi erantzun erlazio argia dagoela. Hau da, zenbat eta denbora gehiago edo esposizio intentsitatea handiagoa izan, orduan eta aukera gehiago gaixotasuna garatzeko. Esan bezala, tabakoaren kearekiko esposizioa lotu izan da haurtzaroan zein helduaroan bigarren motako diabetesarekin. Adibidez, haurtzaroan guraso erretzaileen kearen eraginpean egon izan diren emakumeek 18% arriskutasa handiagoa dute, eta helduaroan 30%. Inguruneko tabakokearen eraginpean egotea, haurdunaldian zein jai ondoren osasun publikoko arazo larria da, amarengan eta haurrarengan dituen ondorio kaltegarri ugariengatik. Haurdunaldian zehar, esposizio hori odi neuralaren akatzen arrisku handiagorekin eta fetuaren hazkundearen alterazioekin erlazionatu da. Eta amaren arraza edo etniaren arabera eragin desberdina ikusten da. Bereziki, emakume beltzen artean. Horietan, pisu eta perimetro zefaliko jaioberri txikiagorekin lotzen baita. Gainera, esposiziopeko amek eta urtsoek D vitaminaren maila txikia dute, eta horrek areagotu egiten du konplikazioak izateko probabilitatea. Hala nola preklampsia, haurdunaldiko diabetesa, jaiotzean pisu txikia eta jaioberriaren arnasketa arazoak. Haurtzaroan, giroko tabakokearen eraginpean egoteak, jaio aurretik edo jaio ondoren, nabarmen handitzen du sibilantzien eta asmaren arriskua, eta eragin nabarmenagoak ditu bizitzako lehen 2 urteetan. Oro har, evidentzia zientifikoek tabakismo aktiboa eta pasiboa prebenitzeko beharra azpimarratzen dute. Haurdunaldian D vitaminaren bidezko gehigarria sustatzeko beharra, eta tabakokearen esposizioa murriztera bideratutako osasun publikoko estrategiak indartzeko beharra, bereziki populazio kalteberetan, ama haurren osasuna eta arnas osasuna babesteko. Ingurumen tabakoaren kearen eraginpean egotea, bai haurdunaldian, bai haurtzaroan, erabakigarria da haurren osasunean. Hainbat azterlanek frogatu dutenez, esposizio horrek maila pasiboetan hainbat ondorio izan ditzake. Ondorio horiek hazkundean eta nerabezaroan iraun dezakete, tabakoak haurren garapen fisiko eta mentalean duen eragin iraunkorra berretsiz. Tabakokearekiko jaio aurreko eta ondorengoko esposizioak umeen presio arterial sistolikoa handitu dezake, eta horrek bihotz-hodi sistemaren kalte goiztiarra iradokitzen du. Etorkizunean hipertentsioa eta gaixotasun kardiobaskularrak garatzeko arriskua areagotuz. Aldi berean, haurren sistema immunologikoa eta arnas aparatua oraindik heldu gabe daudenez, tabakismo pasiboak kalte handiagoa eragiten die. Arnas infekzioen eta immunitate alterazioen arriskua handituz. Gainera, keak urdaiesteetako nasmenduak izateko probabilitatea ere areagotzen du. Ziurrenik, esteetako mugikortasunean, mikrobiotan eta funtzio immunitarioan gertatzen diren alterazioekin lotuta. Oro har, ingurumen tabakoaren keak haurren osasunean eragin sistemikoa du, eta arriskuan jartzen ditu haien garapen metabolikoa, kardiobaskularra, immunitarioa eta digestiboa.